Bueno, esan da posik ez, amaikan kontra egon garen bitartean, uste dut gehiago izan garela, oso altu estutu dugu, baloi asko lapurtzen, eta aurretik jarri gara, gero pena bat marrekin geratu garela, eta ez dugu asko sufritu egia esan da, orden handiarekin defenditu dugu, eta pena azkenengo minutuan penalti hori pitatu digula, baina lana ona, taldea ondo ailegatzen da lehenengo partidura, eta hori da garrantzitsuena, gaur taldea handi baten kontra maila ona eman dugula. Bai, nire ustez orden handiarekin defenditu dugu, eurak jokalari asko pilatzen zituzten barrutik, eta uste dut oso ondo itxi dugula, lan handia egin dugu, eta eurak oso gutxi generatu dute, nahiz eta gu bat gutxiagorekin egon, baina garrantzitsuena da oso lan hona egin dugula, partidua batez ere lehenengo zatian oso ona, eta aurrera begiratu, Barsaren partidua ondo prestatu. Golperen bat, Kordobak utzi du zelaia golpe bat zeukalako, eta Williamsek ere uste dut atzaskalan infekzio bat daukala, baina ez dut uste gauza handirik dianek ez.